Bueno, egun on, danoi. Eta, bueno, militantzia ereduen inguruko atal hontan, ba, pixkat, Ainhoak esan duna, Martak esan duna, Sandrak esan den duna, ez dakit, gehitu, ez, bueno, zuek esan dezuena indartu nahiko nuke batez ere, ez askoz gehiago, bai? Proiektua pertsonak taldea, ez, hiruko hori nola orekatu, zertan nahi gean, gure aleginak nahikoa dian, ala ez. Ia, gaur hemen gaude danok gure burua martxan, atope, bai? Entzuten, arrazoitzen, hausnartzen, gure oroimenetan horre loturakiten. Eta horren, bueno, proposatu nahi nizuen begiak izteko. Eta, bueno, ba, arreta jarri berrian hor kanpuan esaten nahi dian hortan, da, zea, ba, segundo batzutan, gorputzea jeisteko, ez? Orduan, animatzen zatenok, ba, itxi begiak, eta jarri arreta zuen arnasan. Somatu ia nola da on, zure arnas hori. Ia urdurila dan, ia lasai da on, ia beteta edo... Somatu baitare, ia zure gorputzeko ze ataletan dauden tentsioak. Eta behar badezu mugitu pixka gorputza baitare. Tentsio horiek askatzeko, egokitzeko, atenditu pixka zure gorputz hori. Eta jarri baitare, arreta ze atal dauden, zure gorputzeko ze atal dauden indartxu. Gogotxu, motibatuta. Beteta, zure gorputzeko ze ataletan daon lasaitasuna, tapakia, eta ze atal dauden burruka baten, kontra esanean, estututa. Gure bizipenak, sentsazioak, bizigertaera oro gure gorputzen memorian islatuta daude. Gurekin datoz, gure bizilekoa den gorputz hontan badute tokia iraganeko eta oraingo bizipen guztiek. Gorputza da gure lehenengo lurraldea, territorioa. Bertan jaio eta hiltzen gea. Hortaz eta jaiogean gizarte hau, gizarte, bueno, matxista, patriarkal, kolonialista hontan, ba, askatu beharreko territorio bat da gure gorputza hau ere, ezta? Orduan proposatzen dizuet oso labur badare, ba, hiru arnasketa sako niñaz, ba, nolabait, arnasaldi bakoitzean, ba, irudikatzea, ba, berria hartzen desun oxigen horrek, ba, nola zure gorputzeko zelula guztiak bizi berritzen ditun, osatzen ditun, indartzen ditun. Bai? Osake, hiru arnasketa sakon, eta jarri zuen intentzio guztia, ba, tensioan eta askatzeke dauden ataloiek, ataloietako zelulak indartzen eta osatzen. Eta poliki nahi badezu iriki begiak eta nahi badezu siesta bat botatzeko aprobetxatu. Askotariko zapalkuntza sistema guzti hauek, bai imperialista, kapitalista, patriarkalak, urte guzti hauetan, mendeetan, ba, gure gorputzetan, zauri pila bat, gure komunidadetan, gure mentalidadetan, aipatu dugu, ez? Zauri eta orban pila bat utzi dizkigute. Orduan, askotan gure gogo gorputzak, saminez, zauriz eta orbanez beteta daude, ezta. Eta uste deu garaia dala guzti hauei arreta jarri eta erritmo propioen arabera, ezer fortxatu gabe badare, ba, sendatzen, osatzen, goxatzen, arintzen hasteko, ez? Edo jarraitzeko, ze azken batean kolektibotasunak eta mugimendu feministan parte hartzeak hori eman digu, ez? Zauri guzti horiek goxatzea, elkar zaintzia, taldean dana erresagoa baita. Konpartitziak, ba, arindu egiten du mina, ezta?
Eta esan dezakegu ba hortan zentzu hortan kolektibotasuna eta bueno ba bilgunekoak izan geanak edo geanak eta hemen gaudenak badakigu baita ere ba kolektibotasun hori botika bat izan dela guretzat, ez? Behar beharrezkoa izan dela gure min guzti horrekin eta ba aurrea egiteko, ezta? Hala ere badakigu ba gure militantzia eredua batzutan izan dela kontrara, ez? Ba gure artean ba gatazkak sortu, gure artean epaile lanak, botere harremanak, eta bueno, danetik dakala kolektibotasun horrek bere baitan, ez? Baina, bueno, bilgune feministan, ba, konbentzitu xamar gaude, edo gero ez da konbentzitu gaude, ba, askotan individualki, sintoma guzti hauek, zauri min guzti hauek konpontzen ditugu individualki, ez? Bakoitza bere bidetik, bere poltsikotik, eta gu konbentzitu gaude, ba, guzti hori kolektiboan ere taldean ere egiten jarraitu dezakeula, ez? Kontzientzi gehiokin, orain arte baino pixka kontzientzi gehiokin. Zen ni osatzen banaiz, zu osatzezea, bai? Eta zu osatzezean ni osatzen naiz, ez? Hau elkar kontagiatzen dan histori bada, ez da? Orduan, bueno, osatze feminista zitzeiten hasigian ontaz zer egite jau erreferentzi? Ba, ja esan dian gauza askoi, bai? Baina, bueno, hola, puntu batzu jartzegatik, ba, arrazoia zarago, hausnarkete zarago, ba, gorputza kontutan hartuko du militantzia eredu bat eta aigea, ez da? Gorputza eta emozioak, pentsamenduak, ekintza, ba, guzti horren jabe gean pertsona osoak irudikatuko ditun militantzia eredu bat eta pertsonen bizi prozesuak eta hori Ainhoak azpimarratu du, ez? Biziun eta esperientziak ba kontutan hartuko ditun militantzia eredu bat baita ere. Eta gure artean saretzeko, permisuak emateko, baimenak emateko, ba kontratuak egiteko gai izangoan mugimendu bat. Eta batez ere mugimendu osasuntsu bat. Hau da, gure alderdi osasuntsuenekin, gure potentzialiarekin da gure indargunekin konektatzeko gai izango dana, ez? Eta horrekin ba elkar goxatzeko, jolasteko, haserretzeko baimenak emango dizkiguna, ez? Ba, askotan sistema honek ematez dizkigun baimen hoiek ba gure egin beharko ditugula, ezta? Eta bueno, bukatzeko, nola ez, militantzia eredu bat ba naturarekin bat datorrena eta naturan limite eta gorputzan limiten jabe dana, bai? Eta beraz, guzti hori ba zaintzeko gaitasuna duen militantzia eredu bat baita ere. Hoxe. Mila esker.